Egun honen entzule maiteo, beste egun bat zuekin pasatzeko hemen gaude. Barre asko egin dugu gure gaurko gomidatuarekin eta ez balek madakizue norden gogoratuko dizuegu. Egia da Obamari grafiti beltz bat egin zeniola etxe zurian? Oh, yes, bat egun hartan nire neska lagunarekin moztu nuen eta... Eta zerbait ordaindu behar izan zenuen? Baina hori minutu pare batean jakingo dugu. Kaixera etor zaitez. Zure dirua asteka igoko da eta gainera komisioirik gabe. 0% da eta jende txiloari lagunduko diezu, bakarrik gure bankuan dirua sartzeagatik. Informazio gehiago 650-354-66 telefonoan edo nahiago batuzue irubebikoitz.lakaixa.com. Online bosta gure dendetan salgai dago. Bost efektu egiten dituen krema. Zimurrak kendu, detontuak desagerrarazi, azala lisatu, distiratzua utzi eta porrak ezabatzen ditu. Inoiz ez duzu aukera hobeagorik izan. Orain zure online bosta, 5 euro baino gutxiagotik lortu ahal duzu. Etorri zure ohiko dendara eta erosi zurea. Orain inoiz ez da hobeagoa izan. Bueno, hemen gaude berriro deus irratsaian Mikarekin. Eta zerbait esan behar zigun gure Mika, eta? Oh, yes! Ez nuen etxe ordaindu behar izan. Baina, etxe zuriko baratzean lan egin behar izan duen astre oso batez. Zer, letxoa biltzen alazen. Bai, eta bertako barazki eta fruta guztiak baitere. Beno, eta gai hori utzita zure oso fan baten den mutil bati deitu diogu zurekin hitz egiteko. Mika, I love you, ni Xabier naiz Madrilekoa eta nire aberlari gogokoena zara, I love you. Thank you, eskerrik asko. Bueno, baina zu zede bat eta kamiseta sinatu behar nahi duzu, ez da? Bai, nostu baiet. Ongi, baina lehenengo beste pertsona batekin konektatu behar dugu. Hemen dago Iruñatik ditzekigun lagun bat, Ander. Kaixo, zer modu zaude, Mika? Ongi, ongi! Kaixo, Ander, zu esaten dizugun abestia eta arareatu behar duzu eta Xabier asmatu, ongi da? Bai, prest nago. Ba, Ander, hasi nahi duzunen, mesedez. Banoa. Na, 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 na. Denbora! Euskaraz zen, ze pena, Xabier. Bueno, orain goazen gure bigarren partaiderekin. Kaixo, non zara? Kaixo, ni Pepe naiz eta pernago jokatzeko. Ba, horrela bada, hasi abesten Ander, mesedez. Bai, noski. Na, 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 Itxen pixka bat. Badakit, ikusi mendizalea. Bai, asmatu duzu, Pepe, zorionak! Zedea eta kamiseta sinatuak zureak dira. Jubi, eskerrik asko guztioi bihotzez. Beno, eta dei hauek bukatuta, jada Mika agurtu behar dugu. Mila esker deus irratsaioa bisitatzeagatik, eta zeuk entzuleok baita ere eskerrik asko hemen gurekin egoteagatik. Eta arratsalai bat pasatzeagatik hemen Mikarekin. Thank you, eskerrik asko. Oso ondo pasatu dut, posten naiz etorre izanik. Hemen zuekin ondo pasatzera eta gainera Xabi horrekin hainbeste maite zidala. Bueno, ba, agur Mika!